Haupa, berriro, ni pres nago. Hementxe arrautzen diazue berriro Elizondon, gaurko honetan karreterako bizikletakin nago, eta gaur Elizondoko bertze, Elizondo edo bertze klasiko bat, Izpegiko portua egiteko intentzioakin, hemendik hasi, Elizondotik hasi, erratzutik pasatuko gara, eta hor hasiko gara ja Izpegiko portu famatu hau egitera, beraz, denbora honiz galdu gabe, etorri zaitezten erekin eta ikusi dezaguna ber zer moduzuak izaiten. Egunon, Jasone. Egunon. Egunon. Lehendabiziko gauza eskerrik asko hartzeagatik, ordu momentutxo bat nerekin egoteagatikan. Ikusten duzun bezala, kaskoa hemen utzi dut, eta txirrindulari jantzian nago. Gaur etapa bat grabatu barra dut hemen Elizondon, gaurko etapa, hemendikan Zugarramurdirako bidea egin behar dut, etorri naiz. Bide berdea, trenbidea, tren txikito, denetikan aditu dut hemen bastan bidasoa inguru honetan, eta gaurkoan tokatzen zaiz, Elizondon egotea. Pentsatzu dut hemen ere bai, Elizondon jendia etortzen zaizula, hemen turismo bulegoan gaude, zu turismo bulegoko langilea zara, eta pentsatzen dut etortzen zaizkizula kanpoko jendia ere bai, igual pixkot hori, trenbidean ibiltzeko intentzioarekin, horrelako gauzak. Bai, etortzen dira, bai. Gehien bat izaten da turismo familiarra, gehienak aurrekin etortzen dira. Batzuk aurre oso txikiekin. Eta orduan, oraindik trenbidea Elizondoraino iristen ez denez, eta hori, oso familiarra denez eskaera hori egiten duen turismoa, Doneste bera bialtzaitut. Gehienetan beraiek plana hori baldin badute, gehienetan bizikletekin etortzen dira. Baina bestela, Doneste ben badago aukera alokatzeko. Bai, hori zuk erran duzun bezala, hemen Elizondon bertan, Doneste bera joateko Oronozera hurbiltzeko bide berdea hori oraindik ez dago, Oronozen gelditzen da. Oraindik ez dago. Hori da, baino badakizue zerbait ere proiekturik Proiektua badago, badakit ere proiektua Europan dagoeneko onartua dagola, beraz handik bidali behar dute subentzioaren zati bat, kostuaren zati bat. Eta nik uste dut laister izango dela aukera Elizondoraino etortzeko. Eta horrek, errestuko du, ze jende asko etortzen da udan batez ere eta aste santuan. Hori erramarnitzun, bastanera. Suposatze dut hemengo langile izan eta udaran, badakigu bastan baiarak ere ze tirada daukan, eta ez bakarrikan bizikletan ibiltzeko hori, baizik eta historia ematen duena, dena, baino bizikleta badauzu, zeolako turismoa bizikletan ibiltzen dena? Bada jendea etortzen dena bizikletarekin. Bada. Eta gero, bada ere beste turismo bat, ja agian gazteagoena edo sasoiago dagoen jendearena, eta horiek mendi bizikletakin etortzen dira. Hori da. Orduan, mendi bizikletakin etortzen dianak aukera badute, ze bastanen ibili daiteke, asko, mendi bizikletan, baina ez daukagu ezer markatuta. Ez dago marka. Ez dago markarik. Orduan, badugu planotxo bat, plano hortan agertzen dira bidezior, pista guztiak, eta horrekin pixka bat azaltzen diet nun ibili daitezken. Pertsona bera etortzen diena bakarra do taldean, beraiek egin barko dute ikusi mapa hori eta zekera erranduzun bezala. Esate izut, markatuta ez dago, baina plano horrek laguntzen du desente. Eta gero daude, karreterako bizikleta egiten dutenak, eta horientzat badagoela aukera. Karreterako bizikletako ere jendea etortzen da, eta onat sartzen zaizu ere galdezka informazioa zer egiten alduten, eta hor markatua edo, hor badago aukera gehiago, ze, Izpegiko bidea aski politia da ongi entrenatuta bazaude, ora bideakoa ere bai, urrutitik iristen badira honeaino, Otxondoko eskuina teatzen den karretera hori ere oso politia da,
karretera zibiltzeko aukera gehiago badago. Gaur uste dut, orain ez zurekin egon eta gero, bizikleta, kaskoa buruan jarriko dut eta bizikleta hartuko dut, eta erran dizuten bezala, Zugarramurdira joango naiz, eta seguraski Otxondotik pasatu beharko naiz, dena ongi joaten zaiten, eta hori. Eta, badakigu turismoa etortzen dela Elizondora, Baztan Baiarara eta hori, eta aldiz, adibidez ja pixko bat, pertsonalki, zuk bizikletarekin ze lotura izan duzu, baduzu, beti txikitan denak txikitan igual bizikletan ibiltzen hasi izan gara. Ni bizikletan ibili izan nintzen urte asko, ze nik karneta oso berandu batean du. Honea etorri nintzanean, eta bitartean bizikleta zibiltzen nintzen. Bira. Osa, bizikleta izan zen zure garraioa, eraten dala, oaindik badaukat bizikleta, lehenengo bizikleta hoa ganbaran daukat oaindik. Igual orain ja balore handia izanen du. Niretzat badu, berez bizikletak ez du askorik balio, baina niretzat badu. Baina oso berandu ateran unik karneta, banituen 29 urte, eta ordura arte beti bizikletan ibiltzen nintzen. Eta orain ere badut bizikleta. Eta tarteka bidegorrira joate geha. Baina nik orain karreteran beldurra pasatzeet. Bai. Orduan, ez dakit, gustatzen zai lasai ibiltzea. Orduan, baina, oraindik hor daukat, eta asko ibili naiz, bai. Bizikleta moldatzeko edo tailerrik edo zerbait edo puntoren bat, Bidasoako bide berdean, Baztan Bidasoako bide berdean, gune batzutan, Irantzu pastorrekin solastu dut, uraren baiaraken barrenean sartuta dagoen, solako elkartzea da, pixka bat hori bultzatzeko, ezagutzera, turismo jasangarria mantentzeko, eta ikusi dut olako punto batzutan daudela bizikleta moldatzeko punto txiki batzuk momentuan zuk egiteko. Hemen badago zerbait ere... Naiz hausartzen esatera ez dagoela, baina nik ez dut ezagutzen. Naiz hausartzen esatera ez dagoela, baina nik ez dut ezagutzen. Agian jakingo dakit nik ere badago. Jakingo baden edo ezten. Nire partetikan pila bat lagundu diazu informazioa ere bai, ez dakit zuk zerbait ere antzi zaizun edo zerbait ere komentatu nahiko balin bazenun, ez dakit bizikletari buruz, edo orokorrean igual Baztan Bidasoa, Baztan, turismoari buruz, zerbait aipatzeko balin baduzu, edo... Batez ere hori, olako proiektutxoak... Batez ere hori, olako proiektutxoak... Bizikletan ibiltzea gustatzen zaizkit. Irantzuk esaten bizikletan ibiltzea irantzuk esaten bultzatzela, turismo jasangarria bultzatzea, jende asko etortzen da, eta jende asko etortzen da, pixka bat markatu beharko litzateke, pixka bat markatu beharko litzateke, ze turismo motan nahi da. Ekonomia mugitzeko hemen leku txiki hauetan eta... Bestela azkenean bukatzen dugu parkinak egin eta parkinak bestela azkenean bukatzen dugu parkinak egin eta parkinak egin. Jasone, eskerrik asko. Erran bezala, oaintxe bertan Sarakakoari telefonoz deituko diot informazio eske, eta kasualidade izalko balu niri lagundu hobekio eta horrela ez nahi galtzen, eta enteratuko nahi hemen Baztaneko edo inguru hauetan zer gehiago, beraz, eskerrik asko eta zer moz moldatzen egiten bidean, eta ikusiko gara eta kontatuko dizut, eskerrik asko. Aleba, aio, osozi, ederki. Aleba, aio. Bueno, Elizondoko plazatik ateitzen nahi naiz, udaletxeko plazatik, eta Erratzu aldera joango gara. Autobusa pasatzea eta gero ni. Bueno, pues Manui, nire bai. Edo pasatuko egiter. Bueno, gaurko etapa klasikoa. Izpegi, justo mugan dago Izpegi mendatea goitzeko. Eguraldia ona da, así que segurazki disfrutatuko dugu, abertza arrautuko duten hor bidetik, eta ikusiko duzute. Ja, Elizondotik ateitzen.
Hortxe ikuste dut kartel bat ja, Erratzu eta Izpegi, eskuinera. Vale, pues, ongi baguzi. Erratzuko kanpina. Igual Erratzun, erran didate, badagola ostatu bat ona kafi hartzeko, hasi que indar berritu beharko daiz. Izpegiko portua, pues hori, hasi mion lehenago, ez? Hemen eskuinera hartu behar dut. Mintxe. Erratzu. Mentxe. Gorramendi ikusten dut. Gorramendi hor ezkerraldean. Gorramendi hangoitin. Jo. Agur. Eta han eguzkiaren azpian dagona, Auza mendia. Bueno, pues hemekin aiatu gara Erratzura, gerituko naiz kartel horretan, a ber, zer aipatzen duen. Eta hor, ostatu bat ikusten dut, kafe hartzeko. Perfecto. Bueno, uste dut hasi naizela ja Malda portua goitzen. Mantxo, polliki, 6 kilometro, eguneko laua, portzentaia media portuak, así que 6 kilometro. Kurba itxia.
Xupa! Buah! Izpegi gogorra. Gogorra. Aber haietzen naizen. Kurba, dena kurba. Dena kurba. Dena kurba. Apa, mutil! Iepa, hombre! Ze? Ze moduz? Hementxe, kostata. Ze, sufritzen, oze? Sufritzen pixko bat hemen izpegi, aber, noiz arrautzen duten nik ja tontorra. Izautzen zuk hau? Bueno, pues, egia erran, pues bai. Arras ezaguna da niretzako. Bai, nola da zure izena? Ni Guillermo naiz, du? Guillermo, ni, bai. Bai. Hemen hain naiz biziketan Bai. ibiltzen, pixkot izpegira. Bai. Hemen omen da bastante, hemen bastandarrak direnak eta ez direnak ere ez, afizioa dute izpegiko portua famatua da, ez? Bai, niretzako, hau da, pues, muga pasatzeko karreteralik politena. Politena. Orduan, niretzako da, nire bigarren etxea bezala. Nola bigarren etxea? Pues bai, ni Elizondokoa naiz, Aha. baino bizikletan ateratzen naizen bakoitzean, pues izpegira etortzen naiz. Osea, izpegi izautuko duzu, vamos, Bai. al pie de la letra. Ezagutzen dut batxeak, Bai, kilometroak. kurbak, kilometroak, desnibelak, eta baita ere ardiak eta. Guantxe, momentu honetan, zenbat geldituko zitzaigu más o menos Pues orain- haietzeko gotxira? Gelditzen dire, kilometro bat eta 80 metro gutxi gora bera. Ostra, azkeneko kilometruk, orduan lagunduko diazu gotxira zuen ere. Bai, Igual noski. momentu batin jarri barko zara Bai. arruedan, jarriko naiz ni arruedan. Bai. Ritmo polita amazu, así que... Bueno, eta orduan, kontatu pixko bat, zuretzako izpegi zer da, berezia orduan? Berezia ez, urrengoa, Hurrengoa. siguiente, bai. Pues, eske txikitatik etortzen ginen izpegira eta gure kronoeskaladak egiten Aha. genituen. Gero, ja urteak pastu ondoren, hasi ginen erronkak egiten, ni badut Erronkak. lagun mina bat, eta berarekin pues, antolatzen dugu erronkak, Aha, retoak. nolako erronkak egiten Pues, juzue? normalean beti dire, pues hori, izpegiko igoerak errepikatu eta errepikatu. Osea, 2000 gehiotan, igo izpegira, Bai. eta zer, adibidez, bota, erronka edo zer egin Pues- duzu, zer da, zuk zerbait ere Bai, esanguratsuena edo. Pues, orain dela 5 urte, Aha. 2008an, pues, bete behar genituen 50 urte, Bai, eta pensatu genuen zerbait berezia egitea, aha. eta erabaki genuen 300 eta 326 igoera egitea urte osoan. 300, osea, Moto bat, bi moto, 376 igoera urte osoan. urte osoan. Bai. Eta, bueno, ematen zuen ezinezkoa hasieran, Claro. baino, bueno, gainera gero etorri zen pandemia. Ostras, orduan ere Bai. zailagoa, ez? Orduan martxoan gelditu ginen hilabete bat eta piko, Aha, baina, bueno, gero berriz hasi ginen, bai. eta eguraldia haunitz lagundu zuen, Aha. urte osoan, eta sobera abudoak ito genuen Bai. 326 igoera. Orduan, erabaki genuen pixka gehiago luzatzea. Bai. Eta zenbat intzen duten. Eta azkenean egin genuen 500 bat igoera. Urte horretan, Bai. 500 da, zenbat 21? 500 eta bat. 500 bat Bai. igoera, Eta ekainan antolatu genuen egun berezi bat, Bai. eta egin genuen 20 igoera hemen altzarrekatik. Egun 20. batean. Egun batean, bai. Egun batean 20 Bai. igoera. Osea, bukatu izan duten nekatuak, edo Bai. gero bazkari bat egintzen duten denak elkarrekin, edo... Bueno, izan zen, pues, oroitzen naiz, ni torri nintzela goizeko 5:00, nire laguna torri zen pixke beranduago, eta gero poliki bakoitzak bere ritmoan egiten zuen igoerak, eta azkenean
bereko bentan, bueno, Bai. benta guztietan Bai. egiten genuen habituallamientoak. Guaina jaituko gara, ez? Tontorra hor portuaren bukaeran hor ikusiko dugu Hemen, benta batzuk, ez? 3 benta ditugu hemen, Aha. orduan... Leku aproposa, ez? Gero habituallamientoa egiteko eta... Bestela egiten baduzu igoera unitz mendi batean edo puerto batean eta ez badago jatetxerik edo osaturik, ezin da. Eta baduzuzuk pertsonalki zenbat aldiz goitu izan zaren izpegira? Baduzu burutan maso meno? Bai, burutan ez dut dena apuntatuta. Dena apuntatua? Ordenagailuan ni apuntazalean naiz. Bai. Errealzale, apuntazale eta izpegizale. Eta zenbat, errango dut nik, zenbat igoera, más o menos noiz hasi zinen edo horrela izpegi igotzen dola nik... Bai, apuntatzen. Bueno, apuntatzen. Bai, 2006an hasi nintzen apuntatzen. 2006an. Kalkulatuko pixko bat, zenbat igoera egin dituzun, asmatzen duten, bale? Zuk egin duzu, 1000. Ba, pixka bat gehiago. Gehiago? Bai. Ostras! Bueno, pues pixko gehiago. Bai. 1300. Ez, gehiago. Gehiago? Bai. Ja nekatzen ari nahi. Bueno, pues... Zu kalkulatu 500 egin genuela 2008an eta 2022an egin genituela 672 igoera. Vale, orduan botako dut goiti. 1800. Gehiago. Gehiago? Bueno, a ver, erran, zer zifra. Hemendik, osea, altzarrekatik, gaurkoa hauxe da 2287. 2287. Eta beste aldetik, ama maitia. Pues beste 200 eta piko. Orduan, 2500 gutxi gora bera, bai. Ostras! Bueno. Orduan bai, nik uste dut literalmente zuk erran duzun bezala zure bigarren etxea, incluso igual lehendabiziko etxea, Batzutan bai. Bueno, eta orduan pixkot, ja pertsonalki sartzen, nondik etorri zaizu zuri bizikletan ibiltzeko afizioa edo betitikan izan duzu edo? Bueno, txikia ginenean beti ikusten genuen maiatzan Espainiako itzulia. Bai. Eta etapak akituta gero atratzen ginen. Eta gure etapak egiten genituen. Orduan hori izan zen beti, pues gure kirola egiteko pues manera, baina futbito eta saskibaloia, baina bizikleta desberdina zen. Gero ja, futbito eta saskibaloia utzi nuenean, pues pensatu nuen zerbait egin behar nuela, eta 2006an hasi nintzen ibiltzen urte osoan. Bai. Bakarrikan karreterako bizikleta edo ere bai egiten duzu mendikoa erabiltzen duzu, bakarra karreteran? Osea, nire bizitzan bakarrik 2 aldiz ibili naiz. Mendian. Mendian, bai. Eta behin etorri nintzen izpegira, eta pensatu nuen hori zela, gogorrena. Osea, mendiko bizikletan onaino etortzea, sobera gogorra. Bueno, niretzako gogorra da, orain zuretzako bizikleta karreterakoakin ja errango duzu dela paseotxo bat, ez? Bueno, segun zer ritmo hartzen duzu, baina... Orduan txikitatik ere, 2006an jasi zinen buru belarri gehiago, ez? Baina gehiago da afizioa, ez? Afizioa, ez da, ni ez daiz bat ere lehiakorra. Niretako importantena da lagunak harrapatzea. Hori da. Paisaiak ikustea. Gosari ederrak botatzea. Gosari ederrak egin, garagardoak edan, eta leku haunitz ezagutu. Eta hori, leku haunitz ezautzearen eta hori, bidaiatu duzu bizikletaren eskusangatik, bidaiatu duzu bai bakarrik edo taldean, hor barna, bai bizikletan ibiltzera, ze irterak indituzu hemendikan kanpo dorrela? Hemendikan kanpo, egon naiz, adibidez, Benidormen, Dolomitetan. Baita ere, osta hor ere. Suizan, joan den urtean Suizara joan nintzen. Andaluzia arrasongi ezagutzen dut. Egon naiz Granadan, Almerian, Malagan 2 aldiz. Hori ziklorekin. Ziklo da aldizkari bat. Eta horrelako bidaiak antolatzen dute eta urtero egiten dut bat. Eta gero, bizikleta gainean egonaz aparte ere, suposatzen dut, txirrendularitza profesionala bai telebistan edo erran nahi dut, Frantziako turra edo lehen erran duzu bezala Espainiako, hoitara ere bai mugitu izan zara? Ez, hori ez, bakarrik, behin egon du naiz Frantziako turrean. Orain dela 30 urte,
Karo, garai hortan ez zegoen telebistarik. Claro. Orduan, zu joaten zinerat, Ja. ez dakitzen bat ordu pasatzen zenuen. Kurba batean, esperoan. Ikusteko 2 minuto, eta jazta. Eta gero etaparik ez. Hori da. Orduan, nahiago dut telebistan ikusi. Bai. Claro, ikusten duzu gehiago. Bai, hori alde horretatik ere arrazoia duzu. Bai, egia da, gaur egun ere ikusten dela Pirineotan edo Frantziako turra pasatzen denin ere, jendean nola joaten den asteburu pasa, ordu pila batan. Bueno, giro atletikan ongi, gero ziklismoa bizitzeko do, zuk erran duzuna, ez? Azkenean, zer da, 2 minuto bat, eta jazta, ez? Claro. Bueno, a ver, Guillermo, minuto y resultado, erran. Minuto y resultado, pues horren iritsiko da azken kurba, ja. Jazta? Eta orain... Bueno, jo, rektarik gogorrena. Bai. Baina, bueno, ja bentak ikusiko duzu. Ai, jazta. Jo, Eta gero... Pues izan diren nire bizitzako, azken 2 kilometroak portu bat egiteko errexena egin dutena. Ze ongi, bueno, eta zuzen martxa orduan. Zuzer zaude, entrenatzen edo horrela? Bueno, orain eguan entrenatzen ez ni, nire bizikletaren ateraldiak ez dira entrenamientoak, dire disfrutatzeko. Orduan, tortzen naiz egizpegira. Eta zeingo duzu berriro orain bajatu, eta berriro igo. Depende, igual edo batzutan otxondora joaten naiz, baina normalean hemen egoten naiz, bai. Ostra, bueno, gaur ere suerte izan dugu, eguraldiare bai. Ongi onateri da, urilik ez, temperatura ere bai ona. Bueno, jo, Eta zaude berotuta? Ni nago nekatua, badut hemen platanoa, eta bain jango dut platano bat, eta bueno, gaurko bizitu dut, gaurko etapa, Elizondotik ateri naiz, eta, Elizondotik erratzuko kanpina pasa, eta benga, izpegi, eta egiarran, polita, bukaerako tramoa, ja teitzen zarela altura batera, bistak ikusten dire. Hor dago hauza tapatuta. Bai. Ez naiz inoiz joan hauzara, eta hori lotxagarria da. Bastandar baten dako. Normal, pasatu duzu, zure denbora guztia hemen bizikletan, izpegira igotzen, así que, bueno. 2000 eta piko aldiz ondotik pasatu eta ez igo. 2000, Nik, gaur lehenbizko aldia egite dutena izpegi, eta suerte izan dut, hemen Guillermokin arrautu izana, eta Guillermok laguntzea, zu harrapatuko dituzu pila bat jende, ez? Horrela, bizikletan ibiltzen. Hemen, jende honitz ezaguna, beti. Bueno. Orain, seguraski, igual, Baigorrira joango naiz. Baigorrira da, hemen dikan zuzen, ez? Bai. Bueno, gelditzen gara biek hemen, eta ingo dizut eskua eman despedida egin, eta zu segituko duzu zure bidean, hemen ja, haietu gara. Zorionak, Ibai. Bai, eskerrik asko. Zorionak. Bueno, Txapeldun. Eskerrik asko haunitz, eta placer bat izan da, hemen zurekin hau partegatzea, eta zure bitxikeri hori edo zure erronka horiek ere bai, ze guai, ze ongi, hasi que, hala, bidai hon izan, eta berri ikusten garen bertze batian berriro hemen, Ozen naiz, ikusteaz. Venga. Hala, segi ongi. Gero arte. Ni geldituko naiz platanoa jate. Venga. Aio. Bueno, ja arnasa pixkot berreskuratuta gero, gaurkoa egin dut, ikusi duzuen bezala Elizondon hasi naiz, klasiko bat, hemen inguruan egiten duguna, eta izpegira haietu naiz, erratzutik pasatuz, bide polita, azkenean 4% portzentaia duen portu bat, nahiko eramangarria, eta eskerrik asko ere bai Guillermori bide azkeneko zatia erosoago egiteagatik, eta berak kontatutako bitxikeri guztiak
baliogarri izan dire eta interesgarriak ere bai, beraz, hemen utziko zaituztet, Izpegiko portua konkistatua, eta hurrengo etapan ikusiko dugu elgar, aber zer tokatzen zaigun. Gero arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.